Alianza Catalana bezalako alderdi bat Euskal Herrian posible litzateke? Badakizue Alianza Catalana Kataluniar izaera duen alderdi eskuin muturrekoa dela, inkeste guztiek gorakada ikaragarri nabarmena ematen diotena, 19 diputatu izatera arte iritsi litekeena, badakizue Esquerra Republicana, Junts, CUP eta Alianza Catalanaren artean beti liskar berdina da, ea norden kataluniarragoa, hau da, independentistagoa. Orain, jendeak ez dauka zalantza handirik. Badaki Alianza Catalana dela beraiei hoberen defendatuko dien alderdia, edo gutxienez hori da uste dutena. Mezu sinpleak, gogorrak, oso belikoak diren mezuak bidaltzen dituen alderdia da, Voxek egiten duen antzera. Eta hasieran egiten izuen galdera horretara bueltatuz, badakizue immigrazioaren kontua Euskal Herrian geroz eta nabariagoa dela debate hori, eztabaida hori mai gainean dagoela, eta jada entzuten ari garela, euskal nortasuna galtzen ari garela. Kontuz ideia hauek botatzearekin, horrelako debatea geroz eta handiagoak egiten direnean, eskuin muturreko mezutxoak etortzen zaizkigula burura. Posible, beti da posible. Eta gainera gauzak okerrago egongo balira, hau da, jendeak izango balu sentsazio bat dena oso gaizki dagoela, horrelako alderdiek geroz eta espazio handiago har lezakete. Hortaz, egon daiteke bai horrelako alderdirik hemen.